nire esperientzia garapen agentziekin, hasi zen Azpeitiko garapen agentziakin, irauri berritzenekin, ezagutza gunea talde baten, eta aurreneko aldi hortan gure helburue ezagutzea ze instrumento zeuden batez ere kudeaketa hobetzeko. Gorkuntza maila altxatu alizateko enpresan. Ez zegoen beste helburu zentralik, baina bide hortan ezkenen ere sortzen die erlazioak. Eta ezkenen baita ere saltzen dituzu beste enpresa dituzten beharrak, eta baita ere zuk nola ze enfoke eman dezakezun zure beharroiei, besteenakin konparatuz, ez? Izan zen batez oso formala, formazioa aldetik tiratze zolako. Bigarrengo parten Goierri alde etorren nintzenen, Goierriko enpresakin, goiekikin hasi nintzen elkarlanen, talde batzuk bazeuden industria pyme o txikien arten talde batzuk eratuta zenen, eta hor beste erlazio batzu sortzen dira. Erlazio horietan, nolabait, goieki suertatzen da, kolaboradore bat bideratzaile bat bezala, nolabait, kanpora estrategia hori gure produktua nola saldu alizateko beste merkatutan, beste bezero batzuetan. Hortarako sortu ziren lan talde batzuk, eta bide batez ere etorri zitzaizkidan produktu propio egiteko aukera batzuk. Ze, martxan jarri zen estrategia haietan, goiekik aukera ikuizon, kanpon Frantzin esateateako feri baten egoteko, eta feri hortara iritsi izan inventore bat, eta arren bitartez aukera batean zen. Baina batez bigarren parte hau izan zen gehiago, produktu enpresa berritzaile, estrategia, komertzializazioa, esportazioa. Nola, enpresa munduan jarri. Denbora bat ematen dizula, o denbora hori daugezula zure hausnarketa propio egiteko, enpresan hausnarketa propio egiteko, enpresatik kanpo. Ezkenen, olako agentziak egiten dutena da jendea elkartu. Problema berdina, ezberdina, baina ezkenen pertsonak elkartu. Eta pertsonak elkartzen denen konturatentzea dituzun arazoko, behar dituzun gauzak, danentzako gutxi berdintxu esan barra dela. Eta horren kontuatzen zea zure erraleia zein dan, ez? Zenbaten badio erantxie, da, etzeala bestetatio oso desberdin, eta gaina aukerak ere nahiko berdintxu esan barra dela denentzako, ez? Ezkenen konzentratzen delako, puntu batzutan, momentu batzutan, energi guzti hori, ez? Eta gutxi gora, bera, balioa hori izango dutxe gero, ezagutza, finanziazio bideak, asesoramentoa, holako balio erantziak ere badaude, baina batez importantena da, kontatu jartzen zaizula beste realitate batzukin. Aurreneko puntu importantena bezala nik esango nuke oso importantea dela ondo kokatzea eta ondo ezagutzea enpresa duten estrategia eta agentzia duten askotan ez dira berdinak. Eta oso ondo nolabait arazo hori bideratzea. Ezkenen, agentziak uste dute helburu batako daudela, enpresak beste helburu batako ikusten dute agentziak eta askotan energia asko galtzen. Eta hortik helduta, puntu bat bezala, nik uste oso importantea eta erresa zure hona martxan jartzeko, eta oso lagungarri izan daigena da vigilantzia teknologikoa nolabait ahalbideratzea agentziatik enpresa txikietara. Bi alde vigilantzia teknikoa, nolabait, gaur egun dauden software eta prozedurakin, nolabait enpresakin batea definitu zer nahi dugun vigilatu, baina gero badago beste vigilantzia bat operatiba dituzten hanik eta esperientzia batzuk ezautu ditu dalako, baina ez diela askotan martxan jartzen da zenbait sektoretako oso ejemplo hona dienak, adibidez pertsona bat kontratatu eta sektore bat hausnartu nahi dugu, baina munduan. Eta hortik ekarri nahi dugu, gizartearen tendentziak nola dien, produktu horrekiko eta merkatu horrekiko. Enpresa behaiek nola definituta dauden, nola funtzionatzen duten, eta informazio horrekin etorri eta push estrategia bat definitu. Osea, vigilantzia, baina ez bakarrik operatiboa, teknikoa, internetik datorna, baita ere, pertsonakin erlazionatuta da, gizarteak nola moitzen dien jakiteko ezagutzeko. Akaso industria batzutan zailegoa da, baina zenbait sektoretan ere izan daike puntu importante bat.